Naiz eta geroz eta emakume gehiagok parte hartzen duten pilotan, gizonezko txapelketekin konparatuz gero desberdintasunak nabarmenak dira oraindik ere. Desberdintasun horiek aztertzeko eta emandako aurrerapausoak ezagutzeko 4 emakume pilotariekin egon gara hizketan. Naroa Elizaldek 21 urte ditu eta eskupilotan aritzen da. Berarekin hitz egin dugu gizon eta emakume pilotarien artean dauden desberdintasunen inguruan. Oain 21 urte jut, 22-teko. Eta, ni hasi nintzen, igual 6-7 urte nitula herriko plazan gustatzen ziten kirol bat zelako, etxian beti ikusten nituen gurasok eta hola telebistan profesional gizonezko pilotan aitzen, eta orduan nire opari gehienak ere pilota zaten zen, orduan nire pilotakin joaten nintzen herriko plazara, eta hola hasi zen nire pilotako esperientzia. Gaina egia esan ez dut askorikan entrenatzen, ze zubitan bizi naiz eta ingurun ez dut emakume gehiorikan erekin entrenatzeko, baina egia da ikasturtin zehar Gasteizen ikasten egon naizela, eta orduan lortu ginen emakume talde bat elkartzea, eta orduan hastian behin hastizkenetan ordu bat gelditzen ginela entrenatzeko, eta pixkotola txikitako azkenin 12 urte arte doaitu nintzen, baina gero igual 17-18 urte arte egon nintzen geldirikan, eta emakume mastercupeko txapelketa horrekin berriz hasi nintzen pilotan, eta hori dela eta gutxinez eskuak egiteko hastizkeneko ordu hori ongi torri ziten. Nire ustez azken 2 urtetan egoerak asko indula hobera, egia da oraindikan pausa asko daudela iteko, binon hori ikusi besterik ez dago nire esperientzia adibidez 12-13 urtetan utzi inbarzan du nun, ze ja mutilakin ezin nun aitu, ze ja indarrezaren ibino gehiago ziren, etzagon txapelketarikan ni jokatu altzateko, eta gaur egun aldiz bedetzi 10 urte juzten emakume, neska pilotarik ja, gustatzen baziote kirolau, bat juzte txapelketak parte hartzeko, eta orduan jarraipena ematen aldiote gustatzen zioten kirol horreri, orduan iruditzen zit aldia bidea dagoen arreniteko, aldia positiboki dagoela. Egia esan adibidez, gizonezkuk entrenatzeko nire ustez ez dute bat ere problemikan ja egutegi bat finkatua daukite profesionalari begira, adibidez hortaz bizi dire, profesionalak dire, eta beraien egunerokoan ere ustez entrenatzera eta pilotan aitzera dedikatzen dire, eta hortikan ere bai bizi aldire, beraiek etxera eramitenten dirua pilotan irauztentena da, eta emakumein kasun aldiz nire ustez ofizioa baino gehiago afizioa da, orduan pilotaz gain, imarko ginuna, beste lanbide bat zamarko ginen, eta pilota ja horren gehikuntza bat bezala. Arrazoiak milaka zaten aldire, zaten alda adibidez igual lotxa plazara atetzekoa, o guri maten diguten ezaugarri hori de beldurra igual jendeen aurrin agertzeko pilotan aitzera, eta egia esan arrazoiako lasateko ez dakizein momentu zaretzit okurritzen. Igual txapelketa ezberdinak edola hori antolatuz, eta maila aldetikan maila berdintxoan ez, adibidez maila handia duen bat apuntzen bada beste maila txikigo batekin, maila txikigoa duen horrek igual frustrazioa doiten aldi, orduan sustatzeko zaten alda, maila ezberdinetako txapelketak edo apuntatu, igual lagun girun, eta ez da behintzat pilotaz gozatzen eta gustora lehia egon barrin tartin igual gozatzeko eta ongi pasatzeko modu hortan hasi, eta gero ja lehia egon bar bada, iguain nire ustez iraia erdialdin urri hasian hasiko da emakume mastercupeko lauterdiko txapelketa, eta asmoa dut bertan apuntatzeko, hola gutxinez gustatzen ziten kirol hori praktikatzeko aukera izango dut, eta orduan lauterdiko txapelketa hortan emango dut izena. Emakumezkoen eskupilota partiduak ez dire telebistaz askorikan emititzen, azkenekoa San Fermin torneoa emakumezkuna
telebista eman dute, baina hori izan gorena bezala gero edozein badauden eska asko astebururo partidua jokatzen txuztela, batzuk maila honin ere bai, eta horietara ez telebista, ez prentsa edo beste komunikabiderik agertzen. Etorkizuna ni positiboa naiz, eta nire ustez aurrera pausuk egongo direla, eta emakumeen pilota gero eta indartsugo egongo dela. Lana egin beharko da hori bai, eta ni ere kontzientez naizen lan bat, baina nire ustez ikusita denbora honetan ze prozesu eta ongi, poliki nola joan den aurretzen, nire ustez etorkizuna profesionalak zati ez dakit aietuko garen, baina nire ustez txiki horiek zangote aukera entrenatzeko, orduan beraien maila ere hobetuz joango da, ez delako geldialdirik egongo, eta nire ustez ez dakit etorkizun polit bat egongo dela.